Bien, gracias. Vamos a empezar. Eskerrik asko asteragoaz. Ongi etorri Kolosal filmaren prentsa aurrekora, atal ofizialean dago, lehiaketatik kanpo, Donostian, eta horri buruz hitz egiteko hementxe dugu bere zuzendaria Nacho Vigalondo, eta antzertzeko bat Austin Stowell eta Naikari Ipina ekoizlea. Beraz, nahi baldin baduzue, hasiko gara galderekin. Hemen dugu lehen galdera bat, eta hemen beste bat. Hola, ¿qué tal? Bueno. Kaixo egunon, hemen. Kaixo Nacho, gustatuko litzaidake film honek ematen du antikomedia erromantiko bat. Hau da, guztiz emakumearen rola desberdina da. Gustatuko litzaidake pixka bat horri buruz hitz egitea, eta baita ere erantzunkizun individualak, eta ze eragin du horrek globalean, hau da, ze kontatu nahi zenuen hemen, nundik hasiko naiz monstruak dena zapaltzen du? Bueno, lehen da bizi esan duzun hori komedia romantikoa, nik genero horrekiko maite dut, zerbait konplexua sentitzen dut horrekin gozatzen dut, eta batzutan ere gorroto dut komedia romantikoak, den hori gogorak etortzen zaigu ikustean dimentsio politiko kontrobertitu nahiko handia dutela. Nik txikitan ikusten dituen komedia romantiko guztiak jazarpenaren apologiak ziren. Zuk ezkontza bat eteten baldin baduzu, maite mituta baldin bazaude neskarekin ondo dago, ze azkenean zurekin jongoa da. Hau da, diskurso mota bada, azkenean, aurre egin behar izan dio dana. Egia da filmak, ez da komedia romantiko bat, baina bai jolasten du ideia horrekin, eta suntsitu egiten du. Hau da, filmak erakusten duen elementu beraren kontra doa, beraz, filmaren ukondo bat ematen dio filmaren aurpegiari. Bigarren galdera zen bai, beti erabili izan dugu tabernako solasaldietan beti gaiztakeri hori, botoi bat zapatzen dezunean eta norbait hiltzen denean munduaren beste aldean, edo botoi bat zapaldu eta bomba bat erortzen denean, nolabaiteko erruaren desplazamendua, suntxiketa egiten duzunean, baina biktima ez dagoenean zure aurrean, baizik eta beste aldean. Beti hitz egin dugu dignatarioek gerretan zapatzen dituzten botoiak, baina oso ohituta gaude internet bidez jakitea urrunean min egitea zer den ondorioak jasan behar izan gabe, eta beldurrik sufritu behar izan gabe, ze biktima urruti dago. Ez duzu ikusten, beraz, bai, egia esan, bai, gauzak egiten dira distantzian, eta izu inporta horrek min egitea. Bai, hemen? Bai, egunon. Nik galdetu nahi nizuke, Nacho, castingari buruz, nola lortu duzu horrelako erreparto bat Anne Hathaway, Jason Sudeikis, Dan Stevens, Austin Stowell. Pixka bat atzera begiratuta zure lehen film txikietatik uneren batean pentsatu zenuen holako film bat egingo zenuela hain jende ezagunarekin. Bigarren galderari erantzunez, ez. Nuen ere aurrez pentsatutako planik, nik ez dut bide jakin bat egin. Eta ez dut horrelako ezer egin. Inoiz ez duen ametxe egin Oskarretara joango nintzela eta eskala honetan egingo nuela. Eta gustatuko litzaidake urrengo filma txikia izatea. Etxe ondoan, noiz baita egin dugun bezala. Baina baita ere gustatuko litzaidake film handiagoa egitea. Batez ere ez aurrez pentsatutako bide bat egitea, baizik eta gauza bat edo beste egin ahal izatea, espektatiba kontutan hartu gabe eta gioi oso markatua izan gabe. Eta lehen galdera, beti bi galderak egiten direnean hori ideia txarra da.
Ez badaude lotuta, ze bi galdera badira eta zerikusia baldin badute, baina ez badaukate zerikusirik, oso komplikatua da erantzutea. Errepartoa, historio heroiko bat kontatu nahi nuke, epopeia handi bat, egin nuena, casting hau proiektura ekarriz, baina esan behar daukat, burua makartu behar dut, eta esan behar dut oso erraxa izan da, eskandalua izan da zer, Anne Hathaway eta Jason Sudeikisek gidoia irakurri, eta santuten egingo zutela, etzen zerbaitik bilatu behar izan nuena, eta baizik eta negoziazioa egin dituen, eta izan ziren lehen proposamenak eta gaindiezinak iruditu zitzaizkidean. Ez bakarrik kalitatea zutelako pantailan, baizik eta baita ere izenak proiektatzen duenagatik. Nola izenek jokatzen duten espektatibekin, eta azkenean beste zerbait den. Eta pertsonaia nagusietatik hasita gainerako kastina egin genuen, eta Austin Stowell bezalako pertsona bat etorri zen, filma ikusi duzuenak jakingo duzue bere rola oinarritu egiten dela sekuentzia oso gutxitan. Jakin izan banu berak egingo zuela bere papera luzeago izango litzateke, eta denbora guztien aterako nuke planoan saiatuko naiz frustrazioa lasaitzen, ezakit aterako dut nire urrengo pelikulako plano guztien aterata ze oso harreman polita daukagu. Eta aitortu beharra daukat, aprobetxatu hemen dagoela elkar maite dugu. Eta hau dela bide eder bat ezakiguna nora eramango gaituen. Austinek behar bada esan ezake zerbait. Bai, egia da esan duena. Zer esan dezaket Natxori buruz, egia esan lotxatuta sentitu nintzen, ez nuelako ezagutzen Nacho Vigalondo filmaren aurretik. Baina gidoia eman zidatenean, Watch Crimes ikusi nuen, bere aurreko filma, eta besterik ez nuen behar izan jakiteko proiektu honetan parte hartu nahi nuela. Eta sinitzen Anne Hathaway entzuten, Jason Sudeikisen, Tim Nelson, eta netzen zaila izan erabakia, zen ni pobrea naiz, txiroa naiz, eta lan egin behar nuen. Baina nik normalean egiten ditudan rolak, izaten naiz soldaduaren egiten dut, beisbol jokalariarena, polizia, abokatua, baina kasu honetan hortik oso aldenduta dago, tipo hau esaten dugun bezala arkumea da, ezaken duela pentsatu bere kabuz, eta normalean ni pertsonaiak dira akzioa ekintze dutenak, eta hemen borrokan eta horrelakoak dira. Hau da, nola jokatuko zenuken, esate baterako filme honetan mundua suntsitzeko aukera baldin bazenu. Beraz, erronka izan da niretzat, esperientzia bikaina izan da jende sinestezin horrekin lan egitea, eta noski nire maitalearekin, Natxorekin. Bai, hemen mikrofona mesedez. Bai, ni jakin nahi nuke zergatik erabaki duzun Seul suntsitzea. Ze ondo. Hiri bat bilatu behar genuen, munduaren beste muturrean zegoen hiriren bat, eta alik eta testu inguru urrunenean egon behar zuen. Ez zuen izan behar, hau da, bisualki egon behar zuen beste muturrean, eman behar zuen zerbait film baten barruan, eta hori Seul hori oso hiri zoragarria zen horretarako. Bai, galdera bat, etzai gustatzen galdetzea antzezlei bere zuzendariei bere obrari buruz, baina zalantza oso ondia dokat barruan eta behar bada argitu daiteke. Filmak hitz egiten du tabernatan gustora sentitzen den jendeaz, eta baita ere alde egiten du bizi den tokitik arrakasta izateko. Beraz, genero autobiopik bezala har daiteke. Filma
dialektika bat dago herri eta hiriaren artean. Eta herria erabiltzen du azken helmuga oker gisa bizitza baterako, ni Madrilekoa naiz, baina ni Cabezón de la Saletik nator. Eta niretzako Cabezón de la Sal da natorren tokia, baina baitere batzutan pentsatzen dut eta voltatu beharko banu egunen batean herrira buztana hanka artean sartuta. Beraz, espazio mental horiek hartzen ditu kontuan, sentimentu netko txungoak ditu. Eta, eta zentzu horretan, beti idazten duzun bakoitzean pertsonaia guztietan proiektatzen zara. Naiz eta zuez konturatu pertsonaiak beti dira norberaren zati. Eta zentzu horretan, berak sentitzen duen porrotori film osoan zehar, edo berak aurregin behar duen porrotori, edo jito hori, ez dakila nora joan, berak nahi duen egoera, nahi ez duen egoera hori, nire beldurren isla da, hemen egiten dut, aitorpena. Hor beste bat. Egunon Natxo, bi galdera inkonexo egin nahi dizkizut. Lehenengoa da, pertsonaia protagonista, gara egunetan ikusi ditugun filmak zuzendari espainolenak oso testosterona asko duten gizonak dira. Eta zorionez badago film bat non pertsonaia protagonista emakumea da eta nortasuna du irizpide badu eta boteretsua da. Pertsonai nola idatzi zenuen? Hau da, zergatik auteratu zenuen neska bat eta bigarren galderak edo inolako zer ikusirik, hau da, monstruen diseinuak oso desberdinak dira. Nondik atera zen ideia hori bat metalikoa eta bestea organikoagoa edo animaliagoa? Eta kendola esan? Bigarren galderari erantzunez, errezagoa denez, monstro bat diseinatzen duzunean, zu proiektatzen duzuna, monstro horretan izan behar du norabaiteko esan naia, izan behar du balioren bat, narratiboa. Monstrua modu baten edo bestean izatea. Bi monstro dituzunean, bata bestearen kontra, kontutan hartu behar duzu bakoitzak islatu behar duela bestearen desberdina den zerbait. Bat organikoagoa baldin bada, eta kurba gehiago baditu, eta karisma espezifikoa baldin badu, bestea hautatu nuen metalikoagoa, ertz gehiago zituena, eta kolore ez bakarrik literala, baizik eta kolore emozional ezberdina. Horrela, elkar joka ikusten dituzunean, jakengo duzu ze ikuspuntu duzu ikusten ari zarenari dagokionez, eta lehenengo galdera, gogoratzen naizenez, ni egia esan, bideiekin, oroimena erabat galtzen dut. Lehen galdera, nik aspaldi gogoan nuen, edo egin nahi nuen, ideia zor hori, hau da, monstro erraldoiak erabiltzea, eta hemen, tontakeriak egin toki batean, eta ondoriak izate beste toki batean, hori aspalditik pentsatu da neukan. Eta norbait erortzen belen bada, norbait hemen eta beste alde batean monstro batek eraikinak botatzen baitu. Hori buruan nuen, baina ez nuen gidoia idatzi. Arko narratibo emozional egoki bat aurkitu arte. Hau da, jakin, pertsonaia bat edo bestetik nola eraman historia. Eta hori zitzaidan gertatu, pentsatu arte, bi gizon joka izan ordez, izan bartzuen, gizon bat eta emakume bat. Ideia hori iritsi zanean, ulertu nuen zertaz joango zen filma, eta nora eramango gintuen. Ordura arte, posibleki harrigarria zen, baina funtsean nahiko inozoa. Ze nik defenditzen dut, filmak abia puntu bat duela, eta izan daiteke ingenuena, eta tonto infantila, baina ibilbideak eraman behar gaitu bezatoki batean. Eta egia esan, inoiz ez nuen egin film bat ikuspegi femeninotik, baina insistituko dut, pertsonaia guztiak azkenean berbera dira, inoiz ez nuen egin film bat egin. Egia esan uste dut, maskulinitate toksiko bati buruz hitz egiteaz beti egin dut, baina da lehenengo aldi egiten dudana ikuspegi femeninotik. Orain arte beti hitz egin nuen maskulinitateaz
termino terrorifikoetan, beldurgarrietan, gizon beldurgarrien ikuspegitik. Eta nik uste dut nire filmi guztietan sartu dela horrelako zerbait. Ez salaketa modu gisa, beste gizon batzuk salatzeko, baizik eta nire burua kustionatzeko modu bat bezala ere. Horrekin lotuta, zorionak asko pasatu nuen atzo filmarekin, asko gustatu zait, ikustea jolasteko gogoa duzula. Eta galdetu nahi nizuke, esan duzunarekin lotuta, gizona izatea robota eta emakumea munstroa, emakumea izan arren, hor irakurketa gehiago egin behar da, edo bai da ematen duena eta punto. Filmak 5 esan nahi geruza ditu. Eta azkeneko geruza bada, nolabaiteko errebelazioa gauzak nola dauden, baina nik ez dut azalduko. Ze nik uste dut artefakto narratibo guztiek behar dutela bere moduan gauzak konpontzeko. Nik uste dut Bilbon izango litzateke jendeak ikusten duena beregan. Niri amorru handia ematen dit etiketa badagonean kuadroa esplikatuz, eta horrek ez dio laguntzen. Hemen badugu lehen hilaran, bai, galdera. Gaixo berriro. Galdera bat, nola moldatu zinen zure papera egiteko kontan izan da zure lagun honenarekin zenuen harremana? Oso lagun ona izatetik azkenean jendea hiltzen duena izatera, hori hasieratik zenekien, beraz nola lagunak zinaten edo? Bizitzan askotan gertatzen den bezala adiskideak dituzu, toki beran zaudetelako, ingurua barrakorrela direlako, zirkunstantziengatik izaten dituzu lagun asko, edo zure posizio soziala jakin bat delako. Eta ze dira duzun, ez duzun, ze toketan ibiltzen zaren, horrela egiten dituzu lagunak. Eta tipo bada esan dudan bezala, bera jarraitzaile bada, berak egia da, ez dakit nola hartu erabakiak, berarentzat oso, beraz errez erortzen da trampan, narzizismoan, eta Oscar bihurtzen da bere egomaniakoa. Eta joke ez du ausardia bere kabuz jokatzeko, eta esateko ez egin hori. Eta rolloa jarraitzen dio. Nik, badokan dire teoria egin nuen gidoia irakurri nuenean lehenengo aldiz. Hau da, pertsonaia gizonezko guztiak gidoiak azkenean gloriaren barruan dauden ahotsak dira. Eta, bai, gogoratzen lehen elkarrezketa izan genuenean, hau da, horiek danak azkenean denok ahotsik ditugu buruan, hau egin dezakegu, mundua suntzituko dugu, eta dena nirea da, eta eman, eta gero beste ahots bat dago esaten duena ez atzera egin behar dut, hobeto begiratu behar dut, eta gero dugu pentsalaria, ez? Garth da tipo bat pentsatzen duena, bere historio arraroa kontatzen dituena inora ez doanak. Ematen du askotan beraren eskaren gloriaren historiak direla. Ematen du askotan ere Garzen kasuan oso historia bikainak dituela, baina azkenean zeizea esaten, ez dugu ezertxore ulertzen. Beraz, bai, zure galderari erantzunez, bai, zergatik daude elkarrekin Joe eta Oscar, elkar behar dutelako. Badakitelako jakin behar dute zein den hor garrantzitsua. Eta Joe beti bilatzen ditu argibideak jarraitzeko bide bat, beraz oreka hori bion artean orekatua da, harremana. Bai, kaixo, galdera bat Naikarirentzat eta Natxorentzat ere bai. Nik zalantza badut finantzak eta nola izan zen. Ze atentzioa deitzen dit. Ez dago izen espainolik hor.
nik uste dut produkzioa uste de Kanadakoa dela, horri buruz hitz egitea nahi nuke. Bueno, pixka bat da Natxo kontatu duena. Han Jatauek esan zuen unetik baietz, esan dezagun, orduan finantzak eta iturriak disparatu egin ziren, guk inoiz ez genuen besterik izan. Eta gero, kanadiense izatearen kontu hori, azken batean, badaude arrazoi batzuk produzio aldetik, han dauden zerga pizgarriak, zaila zen, honekin baita ere lehiatzea, rodajea ere hemen egitean komplikatua zen, zebera orduan zegoen. Zeuden arrazoi batzuk, hortantean gero baita ere, lokalizazioak bat-batean, Espainian Amerikarriri bat egitea, zaila zen, beraz, azkenean, han egin genuen. Kanadan, Vancouverren. Nekarik esaten duena, hau da, naiz eta aitortu filma, egin ditudan guztiak, beti ditu elementu autobiografiko desente, egia esan, pelikula guztiak dira zure bizitzaren parte bat, gidoia idatzi nuen lehen aldian, Santander zen izen burua, zen Santander, ematen zuen, kontuz Santander dator, benetan, eta egia da, jatorrezko izenburua Santander izan zen, eta hortik kolosalea pasagera. Nire adimenean sinonimoa dira. Eta, naiz eta erretratatu nahi izan, eleberri gile batek esango nuen bezala, azkenean, logika, finantzaketaren logika ere hemen jarri behar duzu, eta filmaren testu inguru egin behar duzu tokatzen den tokian. Baina egia da, apaltasun bainu bat ere bada. Hau da, naiz eta fokalizatu filma ingurune batean, ezagune batean gero ere proiektatzen jakin behar duzu, eskuartean duzuna, pentsatuko zenukeen bideetatik eta azkenean gauza horiek egin etxetik kanpo. Han beste galdera bat. Zorionak, oso ausarta eta oso entretenegarria gustatzen. Nola lortzen da kimika hori protagonistaren artean, ematen du oso ondo egiten duela eta publikoaren artean. Ze hasieratik jendea konektatuta dago protagonista horrekin. Jakinda, parranda zara eutxa dela, jende hiltzen duela planetaren beste aldean, baina kimika zerbait badu. Nik Jatauerekin elkarrizketa bat izan nuen lehen aldian, bilera bat izan genuen ginen Naikari eta ni, eta joan ginen Nova Yorkea, Jataue ezagutzera, eta bilera bat izan genuen, eta kontratu ginen test antzeko bat, zela ikusteko zen modu moldatzen ginen. Eta lehen bilera hori, frogatu zidan ulertzen zuela oso ondo gidoia. Lehen aipatu izkizu edan 5 geruza horiek, oso definituta zituen eta oso divertigarria irutu zitzaidan, oso inteligentea eta izar bat arekin laneteko modukoa. Baina urrengo bileran, beretxean, oinarrian, egon ginen Moskorren pasadizuak trukatzen ikuste dut, aitortu egin geniora elkarri, iraganean behar bada ez genuela gauzen kontrola, erabat, eta asko hitz egin genuen, ze txikizio egiten genuen eskala txikian. Eta elkarrizketa horretan, aitormen horietan, ez genuen zertan definitu zer izan bartzuen Gloriaren presentzia pantailan, genekiliako. Hau da, delikatua da, ze berak publikoa irentsi behar du hasieratik eta aur sentitzea, baina ez da pertsonaia inozentea bat ere bai. Eta, baina, ez dugu ere santutasunez bete nahi, hau da, gu gure burua aitortzen dugunean, mozkorkeriak aitortzen ditugunean, ahultasunak ere aitortzen ditugu eta nahi genuken gauza batzuk ez gertatzea.
bai, festa bat izan zen ikuste dut, desiatzen gaudenak, entretenimendua, eromena, generoa, ikaragarria, film horrek maitasunak eta gorrotoak sortuko du. Gustatzen zaizu, ez zaizu gustatzen. Prest zaude behar bada izateko publiko gehien erakarri dezakeena, Anjataueren gantxoarekin, eta zer behar bada beste zure lanak ere ikusiko dituzte, horri esker. Bai, berez filma banatzaile bati saldu zaio, eta salmentaren eskalari esker ere filmak bizitza desberdina izango du besteekin konparatuz. Pragmatikoak izanik, filmak ja badu bere eskala handia. Eta zentzu horretan, pixka bat, sentitzen du pixka bat presio falta, hau da, filma ematen du toki guztietan erakutsi behar dudara eta arpegia jarri. Eta Anjataueren filma bat izatea, izugarri relajatzen hau. Eta filma izango da esperimentu desberdin bat. Eta esan duzunari erantzunez, ze tentsio sortzen den, nik zinema gile baino lehenago zinema zalea naiz eta zinema maite dut. Eta hainbat zuzendari maitu ditut. Eta gehienek tentsioak sortu dute eta polemikoak izan dira. Hau da, denbora da, behar bada, batzutan bedinkatzen zaitu, beste batzutan ez, baina nik uste dut zuzendari batek bilatu egin behar du filmak egitea hor pixkatertzean eta eztabaida sortzea. Niretzat hori da sukaldaritza goi mailakoa egitea, hau da denboran proiekzioa izatea eta baita ere eztabaida sortzea. Nik uste du momentua mundu guztiari degustatzea, nik uste du janari bizkorra jatea bezala dela. Hor galdera bat, kaixo, bai, entzuten zait? Klima ere, muntaia hori, planu, kontraplano horrekin, kontatu pixka bat hori. Eta zergatik azkenean ez dituzu ondorioak erakusten, Jasonek egiten duenari ze pasatzen zaion. Claro, erantzun nahi dut, baina espolio handirik egin gabe, Jasonekin gertatzen dena, nola esango dut. Jasonekin azkenean ez dut hori egin nahi Jasonekin. Nahi dut egin Jasonekin, Jasonen irudikatzen duen horrekin. Eta sekuentzia, sekuentzia zaila da. Zaila da kontatzea hori dena. Hau da, publikoa inoizken galdu gabe. Baina, prozedura ohikoa da. Hau da, asko lan egin, storyboard bat, eta oso garbi euki bakoitzaren, plano bakoitzaren funtzioa, jakin aldez aurretik planoak funtzionatu behar duen bestearekin. Kontraplano bat egiten duzunean, benetan ez dakizu plano batek bestean nola moztuko duen, ze beti pertsonaien kimikaren arabera da. Ez dakizu argi eta garbi noiz moztu beharko duzun plano batetik kontraplanora, ez duzu planifikatzen, baina holako sekuentzia batean argi eduki behar duzu, ze segundotan moztu behar duzun plano batetik bestera. Badakizu edenok hori. Bai, hemen dugu beste bat, kaixo berriro, Nacho jakinda, errodaje bakoitzak bere edukia duela, ez dela erraxa, jakin nahi nuke, zeinekin pasatzen nuen hobeto, Open Windowsekin edo honekin, ze Open Windows birgeria bat zen, eta honek, badu bere koska. Open Windowsen kontua da, korapilo teknikoak, zura zer ikusia, eta Open Windowsen ezarritako arauak espetxeantzeko baten ziren. Horrekin esan nahi dut, nahiago da plano eta kontraplanoak egin. Aurretik esan dudan bezala. Film honen errodajea izan da, kolosal bezala lortzen genuen giroa,
bueno, rodaje extraterrestre, estrelurtar hori bezala kimika bat sortu genuen setean, eta etorkizunean faltan botatzeko modukoa. Film horiek benetan pena ematen dizu amaitzea. Oso azkar egin behar izan genuen. Bueno, datak eta zirela. Bueno, oso aspergarri erantzuten. Dena mobiltu bertzun velozidade handian, baina oso bere erronkak ere izan zituen. Badakizu filman pelea asko daudela, fizizitate handia dago, batzutan, bueno, oso fisikoak dira, eta gure protagonistak 5 hileko haurdunaldia zuen eta kontu handiak ibar genuen nola egiten genuen, baina erronka txikiak dira, konpondu beharrekoak, ez ziren egiazko arazoak izan, baizik eta erronkak. Baina hala ere, errodajea oso atsegina izan zen. Faltan botatzen dut inbiria, badaukatzen eri errodatzea asko gustatzen zait. Eta inbiria ematen dit gaur astean edo nik errodaje bat bukatzen dudan bakoitzean, pentsatzen du, bueno, espero ez dudala gehiago itxoin beharko beste film bat egiteko. Bueno, azkeneko galdera, norbaitek baldin badauka, ez? Bueno, oso ondo, eskerrik asko, Nacho. Bai, mikrofono bat mesedez, hobeto, ez zaitut ikusi. Ze plan dituzu orain? Bueno, ez dakit, nik gogoak ditut. Eta konfirmatu ezkero, bueno, beteko genuke telebista ere egin nahi nuke. Nik telebista egiten dut Estatu Batuetan, eta idaztenari naiz ere bai, eta jakitea zer egin baino jakin nahiko nuke askatasuna dudala film txiki bat egiteko, Espainian esate baterako, espainieraz, eta niri asko gustatzen zaizkidan ekin, eta baita ere monstruekin eta izpilaserrekin, autoak lertzen, olako gauzak ere gustatzen zaizkit, beraz gustatuko litzaidake ez erabaki behar izatea eta askatasuna izatea, baina dena eukitzea eskura. Eskerrik asko, Nacho, Naikari, agur eta suerte pelikulakin.